13 urte nituan ian oraindik galtza motxetan, bere atzetik ibiltzen nintzen herriko kale hotzetan, printzesa hura behar bezala korte jatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahirik eskolatik arratsetan. Ez esaten zuen, oraindik ez gaztetxo naiz, ez inolaz ez, etxera joan behar dut garaiz. Hemezortzira ailegatuta romantizismoz beterik, etzan posible eromen ora bazter batera uzterik, aingeruarek ez zidan sortzen sufrimentua besterik, sekulan ere ez nuen lortu bi besoetan hartzerik. Ez esaten zidan, maite mintzeko gaztia naiz, ez, oraindik ez, lotxa ematen dit da ez dut nahi. Lotsaren lotsez pasata gero dozen herri bat eskutik, pentsatu zuen komeni zela sartzea bide estutik, eta nik nola oraindik ere jarraitzen nuen gertutik, ezkondutzia eskatu nion ez bazitzaion inportik. Ez erantzun zidan, aspertzen nauzu zoa zapaiz, ez, inolaz ez, beste batekin ezkontzen naiz. Festa batean ikusi nuen handik 8 bat urtera, ta hotzotzean ausartu nintzen sagarrelduen hartzera, irrifardo lemakur batekin izkutatu zen atzera, etzen ausartzen bere zezena adarrez adornatzera. Ez da posible, horrelakorik ez nuke nahi, ez, inolaz ez, ni etxeko andre jator bat naiz. Zartuta bizi nintzela laugarren pisu batian, behin uste gabe topatu nuen gure etxeko atian, bere honenak gastatutako alarguna zen artian, eta honela erantzun zidan oraingoz bilon kaltian. Ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz, oheratzko naiz, zoia ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz, inolaz ez, oheratzeko